Bigarren kaletik Lutxana, laugarren kaletik Kaiku eta bosgarren kaletik Deustu B. Kaiku proa. Hogei segundu. Hemeretzigarren txanda, Lutxana, bi berrogeita lau, 2.44. Kaiku, bi berrogeita bat, 2.41. Eta Deustu B, bi hogeita hemeretzi, 2.39. Sindikatu Stop, greba, borrokatu Batzak gaitezen Dudan ez da inozatzen
Hemeretzigarren tanda, bigarren ziaboga, Luchana 2:31, 5:31, Kaiku 2:15, 5:15, eta deustu B 2:21, 5:21. Hemeretzigarren tanda, hirugarren ziaboga, Luchana 8:33, 8:33, Kaiku 8:03, 8:03, eta deustu B 8:10, 8:10. Kasih galdua hurbil etxidura kantatu nahi dauzuet neure bihotz-mina izigarria baita gertatzen zaltana aitarik ez dut amaitzen are aurriteak gane bakoitza bereare aitarik ez dut amaitzen are aurriteak gane bakoitza bereare denboretan aurrideak oro aita mekian ginen aterde bereko baina batasun hori etzen luzarako arrotzak baitirade duta ezia detuko aitarik ez dut amaitzen are aurrideak gane bakoitza urteak handien menpean
baina ez du galtzen itxaropena. Baita batu garen dugunean, baita batu garen dugunean, ama betziko da. Absoluto Femina, deustu A, lehenengo kaletik, Kaiku B, bigarren kaletik, El Antxobe, hirugarren kaletik, Arkotea, laugarren kaletik, eta bosgarren kaletik, Mundaka. Hartu estatxa, mesedez. Arkote proa. Se animan adelante de Arcote, ¿eh? Hogei segundu. Hemeretzigarren txanda, denborak, Lutxana, 11, 16, 79. 11, 16, 69. Kaiku, Amar, 26, 22. 10, 36, 25. Eta deustu B, Amar, 57, 16. 10, 47, 16. Berdiri bat azatzen, ez egiria txegin, zergen bera perpatorten apola zainoen lorentzat. Entirian, penatik, entirian, penatik, entirian, penatikat. Entirian, penatik, entirian, penatik, entirian, penatikat. Atenatikat, atenatikat, tenatikat. Zuten rompidaren asmakizuna, urtebetean ondora zedi utziz, telekomertzialak nire egin bezala. Muga berria deritzote, edo norza daiteke, edo zer gerta daiteke. Baina aurpegi galanta duzue, aintzindari bat aldarrikatzean, arriskatzeko konservadoregiak zaretenean. Belarri, go, go! Garura odeskorri laukudeno kontableak, hauek iraik izketxean bietako erabaki oro hartzen dituztenak. Izendatzaile eman komunitikienak agintzen du antzi zintzotasuna, antzi irudimena, ergenek gehiena erosten dute hausekokoaren araua. Entrian denatikak, ja! Toki guztietan jendeak berdin dio, toki guztietan jendeari haitzen dio, zu patrulla bereziak hiltzaileak, ezin gara urrunago joan jada. Hogeigarren txanda lehenengo Ziaboga, deustu A, bi, 25. 2, 25. Kaiku B, bi, 26. 2, 36. El Antxobe, bi, 28. 2, 38. Arkotea, bi, 31. 2, 35. Eta Mundaka, bi, 50. 2, 50. Badakizu, iregizutela, bere koko batarra jordea. Zuek denak Inglaterrako jendea, justizia hautsi egin duzue. Zenbat denbora hautsiko zaituztegu, guk aurrera jarrai dezagun. Inglaterra fascista bihurtua da, ate itxiak besterik ez dugu ikusten, ate itxiak zuen erantzuna.
Bigarren txanda, bigarren ziaboga, deustua, 5-0-1, Kaiku B, 5-16, El Anchove, 5-26, Arkote A, 5-18, eta Mundaka, 5-55. Oigarren txanda, irugarren ziaboga, deustua, 6-44, 7-44. Kaiku B, 8-02, 8-05. El Anchove, 8-29, 8-29. Arkote A, 8-20, 8-20. Eta Mundaka, 9-10. Nire taldea irratian bebekatzen, negu gorriak entzun, eta esan ez ez, izutzen baitira gure indara delaka, negu gorriak gara betirako zaitez. Adiera zaitez. Adiera zaitez. Adiera zaitez. Adiera zaitez.
txikin, jugo di. Bueno, Hogeigarren txanda denborak, Kaiku A, 10, 15, 25, 10, 15, 25. Kaiku B, 10, 43, 33, 10, 43, 33. Elantxobe, 11, 12, 70, 11, 12, 70. Arkotea, 11, 00, 71, 10, 11, 00, 71. Mundaka, 12, 07, 12, 07, 78.